Oen momentu baten jokin, fijatu zaitez, ezkerretara begiratu, eskubitara begiratu, marroia ikusten duzun gauza guztietan. Marroia ikusten duzuna, fijatu ondo, ezker eskubi, hartu ondo, eta hori mesedez itxi begia. Bai? Orain saiazu zer ikusi duzun urdina. Eta da, ezer. Ez du ezer ikusi. Orain saiazu, ez begiratu ezkerretara eskubitara, badago urdina. Jartxia. Gantza gehiago daude, begiratu ondo. Dago eskoba, dago bisudadera hor bestea, dago kaja, noski dago la urdina. Da dakagu, baina gure foko atentzio nuntzegoen, marroiean. Orduan, urdina bilatzen baduzu, zure egoak esango dizu, ez dut posibilitaterik, ez dut aterik, ez dut nola jo, nago itxia, ez. Zu nun bilatzen ari zaren hori zara aurkitzen. Zure fokuak, atentzioak aurkitzen du zure bidea. Baina zegoen begira marroia. Orduan, ez da kuestioan nik ez dut aukerarik, nik ezin dut nire bizitza aldatu, nik ezin dut lanpostu aldatu, noski egin ditzakezula. Baina nun duzu garreta fokua, atentzioa. Atentzioa, zuk klaritatea duzunen eta nahia duzunen eta obsesionatzen zarenean hortaz, lehenago beranduago emaitzak iristen dira. Nire kirolari batek esaten didanean, nahi dut benetan profesionala izan, ados. Profesionala izan nahi baduzu, gutxi iristen dira. Ordaindu behar duzun prezioa handia da. Prest daude prezio hori ordaintzeko? Prest baldin bat zaude nik lagunduko zaitut. Gauza askori utzi beharko duzu atentzio matetik, Eta denbora askoan. Ni denbora askoan utzi ditut lagunak ikustetik, familiakoi denbora gehiago gutxiago eskaintzetik, zergatikan. Prozesu horretan nik hautatu nulako, nahi dut coach on bat bilakatu eta orduan sartzen naiz orduak eta orduak bilakatzeko. Eta orain bueltatzen naiz eta nik ez dut inor atzean utzi. Ni noan ere bidea sortzen eta nirekin datorrena perfecto. Bai? Eta horrek ez dut inor maitatzetik utzi, ez dut inor kanzelatu, ez jarraitzen dut beraiekin. Baina noski nire denbora mugatu dudala, bata batez ere nire kontzientzia maila. Zate, kirolari profesionala izan nahi baduzu, oso gutxi iristen dira. Ordan, nire izaten dut, nola egiten duzu zure goizeko rutina? Jekitzen naiz, osaltzen dut, eta entrenatzera joaten naiz, bados. Eta askotan pereza ematen dit ezak zer. Eta bidean zer zoaz, irrati entzuten. Zuk ezin duzu profesionala izan nahi baduzu irrati entzuten joan. Joan behar duzu bizualizatzen ze entrenamentu egingo duzun, ze hobetuko duzun, energia altu batekin, gustatzen zuen musika entzuten. Zure munduan, zure burbujan egon martzara. Orduan, goizean jekitzen gara, eta ez da mobila hartzen dut, eta ea ze osaltzen dut, mobilan ikusten dut beste bat bizitza hobea egiten, ja ez naiz eskertzen ari bizi naizela gustatzen den horretaz. Edo kirola egiteko aukera dudala gaur entrenatzeko. Orduan gero iristen naizenean, pereza ematen dit, ez nagolako eskertu daukadanaz. Ez, goizean jekitzen naiz, egiten duzu zure rutina, egiten duzu zure estiramentuak, gorputza esnatzen duzu, gero burua esnatzen duzu, esaten duzu gaurko entrenamentua zertarako aprobetxatu nahi dut, zer daukat hobetzeko. Eta enfokatzen naiz, saltzen dut, saldu behar dudana, tokatzen dena, saltzen naiz kotxean eta nire musikarekin, nire munduan, esan naiz gaur hau betuko dut, beste egingo dut, entrenatzen dut, dena ematen dut, eta etxera noan nire rekuperazioa egitera. Nire otordo egitea, zure foko atentzio aldin badago zure bugutza konstante batean. Horren ondorioa da zure rendimendu egotza eta rendimendu horren ondorioa da emaitzak iritsiko zara. Zure potentzial maksimo ateratzen, ezakit profesional izango zaren edo ez. Baina barne lasaitasuna handi bat izango duzu zure bertsorik onenean bilakatu zarelako. Eta zuk benetan profesionala izan horretarako, barne lasaitasun eta satisfazio hori sortzeko. Eta orduan lortu duzu zure bertsorik onen izan profesional edo ez. Bai, baina beti da obsesio puntu hori. Ni ez naiz klasista, baina bai naiz energista. Zer da energista? Ze energia transmititzen didazu. Berdin zaite dukitzazuk milioiak bankuan, izatea deportista profesionala, izatea neska oso erakargarria, ez behit energia hori transmitituko, ez du denbora pasako, zurekin. Zergatikan, importantzi gehiago ematen dorako gaur egun energiari. Zorionez, sortudan bizitza honetan ez dut beharrik, ez dut diru beharrik, ez dut zure maitasun horren beharrik, ez, betean nago. Eta orain beteetasun notatik hautatzen dut nire bizi denbora, ze energia transmititzen den pertsonakin egon nahi dut. Nire energia, egoten naiz edo jendearekin maite dudana benetan, eta orduan onartzen dut energia altuagoan baxuagoan egotea, deno ditugu egun hobeak, egun txarragoak, eta ahalegintzen naiz bera laguntzen, edo lanagatik, konpromiso hartu dut, honi laguntzeko eta naiz eta bere energia gaur egun negatiboa izan, lanagatik aterako dut. Hortik aurrera, ez daukat ez beharrik, ez eskeda txikitako laguna eta mantendu behar dut, ez eskeda nire familia eta mantendu behar dut, ez. Norbera da responsable bere energiarena eta ze transmititzen nahi naiz.
Zera, maitatzea da energia negatiboa transmititzea aita naizelako, lehengusua naizelako, txikitako laguna naizelako, ez? Sinismen oso ezberdina ditut. Eta hor dakagu sinisme bat, laguna eta familia dira garrantzitsuenak. Laguna eta familia ez da garrantzitsuena. Garrantzitsuena maitasuna da. Eta maitasuna da onena emate, energia hori ematekoa. Horan berdin da izatea laguna, izatea familiarra, ze energia transmititzen izet pertsona hori. Zen eta nik uste du sinisme dut, importantena da lagun eta familia, agian ere lagunek, nire familia horrek ez nago errespetatzen, ez nago maitatzen, baina ezin dut unitate familiarra utzi, eta nago gauza batzuk aguantatzen direnak. Edo nago lagun batzuk aguantatzen komenitzezkidana. Ez, lagun eta familia garrantzitsuna. Ez. Ze konexioa egiten ditut, ze transmititzen dit. Ni txikitako lagunak mantentzen ditut, baina denbora gutxiago pasatzen dut zergatik. Ni nire bidea noalako. Gero eta goto sentitzen naiz, gero eta maitasun gehiago egin sentitzen naiz, gero eta energia gehiago dut. Eta orduan ataritzen noa, beste mota bateko lagunak, beste motako konexioak, erlazioak, eta nire bizitza hobea da. Nik ume bat zoriontzen badut ondo egiten duenean, ari naiz, esaten berari baloratua dela gauzak ondo egiteagatik, gauzak lortzeagatik, aprobatzeagatik, partidu irabazteagatik. Horan, bere balorazio hartzen duenean, baloratu naiz emaitzagatik. Emaitza txarra denean, egingo dizu eskutatu. Ez dizu erakutsi nahiko. Hei. Eta bere burua esango du ez duela balio, autoestima gutxiago, autokonfidantza gutxiago, probable goberngoan berriro suspenditzea, partidura nervioso joatea. Baloratu ezagun, bere euneko emateko nahiagatik. Baina batez ere, egin dezagun berei kontziente nola sentitzen den bera euneko ematen duenean. Berdin zait zure emaitza. Euneko eman baduzu niretzat baliotxoa zara, baina egin kontziente zu nola sentitzen zaren euneko emandakoan. Seme edo alaba. Eta orduan zuri aterako zaizu beti euneko eman nahia. Baina datu bat da. Ez baduzu emaitza hori lortu, nahi zenuena, datu hori hobetu behar dugu. Zu hobetu bertzat. Eta orduan, konstantemente duzu motivazio konstante bat lehenago berandu egingo dizuna emaitzak eragartzea, emaitzak lortzea. Baina aztuta emaitzan eta enfokatuta zure bertxorik honen ateratzea.